Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur, Julia Artieda diseinatzailea dugu gurekin. Denetarik egiten du. Bai arropa, bai laminak, kiribil deitzen da sare sozialetan. Eta gaztea da bai, baina ideiak argi ditu. Goazen pixka bat, berarekin hitz egitera. Ongi etorri, Julia. Eskerrik asko itxaso. Zer modu zaude? Ongi. Ongi? Bai. Pixkat nerviosa edo? Bai, pixkat, bueno, bai. Ez zaude igual ohituta ez, kamara horrean inoiz ez dut horrelakorik egin, ta... Inoiz ez? Inoiz. Jo, zeinen ongi, osea, gizaitu hemen. Bai. En exclusiva. Bai. Ze plazerra, primeran orduan. Bai. Eta kontai zu pixkat, bueno, kontai guzu. Nor zarazu edo nola kokatzen zarazu artearen munduan? Pues, a ber, txikitatik gustatu izan zait diseinu mundua, bai eskulanak egitea eta betitikan egon naiz mundu hortan. Eta amak ere bai betitikan erranadia sormena badutela barrenean. Orduan, ez dakit, azkenko urte hauetan egon naiz gehiago lantzen, eta ikasketak ere bai pixko diseinu mundura bideratu dut. Bale, osea, que, bueno, txikitatik izan duzu orduan amaren babesa behintzat, bai, ez? Bai, amaren babesa eta, bueno, aizparena inguruko guztiak beti errana izan didate, artea beti izan dela nire punto fuertenetariko bat, eta gustora egiten duten zerbait da, hasi que... Ze garrantzitsua den hori baita ere, ez? Bai. Hor, bueno, etxekoen aldetik edo lagunen aldetik edo babes hori izatea, gero zure bidea, bueno, jarraitzeko eta konfiantza hori izateko, ezakit. Bai, bultzada hori azkenin da egunerokun bai proiektu bat ateitzen duzunikan aurrera, bai etorkizunin baduzunikan idea bat buruan, azkenin da lehenbiziko gauza pentsatzen duzuna ez, ondokuk zer erranen duten. Hori da. Eta orduan, babes hori izatea ere bai da punto positibo bat. Claro, super garrantzitsua. Bai. Eta orduan txikitan ibiltzen zinen hor eskulanak egiten, eta nolakoa zinen, edo... Pues, ez dakit nintzen beti posible nun guztietan hartzen un paper bat hori bai, eta hasten nintzen marrazten edo zer gauza. Bai egia da, itxe tipikoak eta denak egiten ditugun itxiak ere bai egiten ditulanik, ez nula munduko marrazkirik politen egiten, bino egia da gustukin hartzen nula eta horrekin segitu dutela, betitik. Eta orain esan duzu ari zarela, bueno, bide horretan ikasketak ere... Bai, Gasteizen guain nago barne diseinua ikasten. Bale. Eta, bueno, betitikan ere bai, guain ateri dutela kiribil proiektu hau, azkenean errana diate, aber, zergatikan barne diseinua eta ez diseinu grafikoa. Azkenean ere proiektua gehiago ematen delako hortara. Bino, nik gehiago hartzen dut hobi bat bezala, kiribil hau, eta etorkizun batin bai, nire ikasketa bidetan integratzeko zerbait posiblea da izatea. Minon bai, orain barne diseinua ikasten ari naiz eta agitz gustora. Eta kiribilen proiektu hori nola sortu zen edo nola izan zenuen horrelako behar hori edo... Pues, konfinamendua izan zen punto fuerte bat. Ematen du ezetz, binon azkenean itxin tokatu zitzaidan haundiztan negatibo eman arren beti konfinatu egotia. Orduan denbora hori bakarrik egoten nintzela pasatzen nun, nire arte hori diseinuak egiten. Eta azken batin, 2008ko ekainak 7an, hasi nintzen jarra nun, jarri nun Instagramen nire kontutik, eta nire ezpak errantzian, abertze nun proiektu hori ateitzen jendiari gehiago zabaltzeko. Eta sortu zen horrela. Azkenin nire ezpakin bat konfinamenduan egiten genitxun gauza guztiak, kanpora ateren. Partekatu edo, jendearekin partekatu. Beraz, aizparekin egin duzun proiektua izan da, edo izan da pertsonala eta bera izan da hor? Bai, galdera egiten diat niztan, aber segitzen duen nire aizpak ere bai, edo bien gauza bat den, orain momentuan nago ni, binon egia da hasieran biek egin genuen zerbait izan zela, nien nintzen bakarrik hau sartzen, orduan bera ere bai zegoen hor nirekin batera gauza horiek egiten, orduan nik ere bai eman nion garrantzia enintzela ni bakarrik produktu horiek egiten ditunak, eta bera ere bai zegoela atzian.
orduan bere izena aipatu harra nun. Azkenin hasi ginen biek batera, eta gero denborarekin gelditu naiz ni, berak ezintzulako eta egitan ideian eretikan etorri zelako. Binon berak gainera izena eta dena berak aukeratua da. Beitu. Bai. Berez, bere presentzia hor Bai, dagoela beti dago. potente, baina, Hori da. bueno, Bai. izan zen bidean hor lagundu zizun... Hori da. Hasieran lagundu zidana. Eta orain ere bai laguntzen didana noski. Bai. Eta Kiribil, zertan datza edo, konta guzu pixka bat, ez? Pues, hasi zen gehien bat telazko poltsekin. Vale. Nik egunerokun erabiltzen justen telazko poltsak hasi nintzen nire marrazkik, nitula bertan ikusi ez. Eta geroia nahi nun mantendu pintzelakin egitera, zen marrazki guzik pintzelakin egiten ditut. Eta gero ere bai sortu zen pixkot bihar hori, diseinu hori ez bakarrik telatan ikustia ez. Eta orduan hasi nintzen laminako diseinu digitalera pasa nintzen ere bai. Eta pixkot diseinuak modu guztitan lantzen. Beraz, zuretzat izan zen, konfinamendu izan zen, bueno, Bai. hor bombilla edo hori piztu egin zen, eta... Errantziala egitan, konfiantza hartzeko eta hori da. Bai, izan zela, bueno, nik uste denotzako ez erreflexio puntu bat, ez? Bai. Zer egin nahi dut nire bizitzan, edo hau geldiar ezin haute, eta zer egin nahi dute orain, ez? Bai, azkenin konfinamendun igual zaude gehiago zure buruakin, ez zaude hainbertze publikoarekin edo, eta pentsatzen duzu egitan zuk zer nahi duzun. Orduan horrekin ere bai ikusten duzu ze pertsonak dituzun ondun, zeinek eman behar dizun bultzada, eta urrun egonta ere paretaz pareta ematen alden indar hori. Kamisetak ere egiten dituzu, ez? Bai, guaintxe bertan, hau da orain ateritako diseinu bat, horrelako gutxi ditut, sobratu zaizkitenak, azkenean hau da teknika berri batekin, transferrakin, bertziak bai egin ditula pintzelakin eta hori, hasierako kolekzio bat ateri nun, eta orain lantzen ari naiz pixkot hau, eta ja pentsatzen udan zerbait ateriko duten edo nola, denbora beharra delako. Denbora beharra da, bai, eta baliabideak, ez? Nola da astea, horrelako proiektu bat astea, eta, bueno, inbertsio puntu bat dago, ez? Bai, inbertsio puntu agitz fuertean, hasi nintzen gainera kantidade handi batekin, erran nun hartu nun konfiantza eta erran nun, benga. Alio. Alio, bai, erran nun, naiz hasi bar gutxikin, nahiago tongin eta egitan jendiak ikustia badutela gaitasuna hori dena egiteko. Ere bai egia da ez dela kantidadia, baizik eta kalidadia hona izatea eta orduan bai heldu direla azkenin eskuz margotuak izatea, atzetik badun lan guzia, pruebak egin, nola garbitu, ze pintura mota erabili behar duzun, orduan bai prozesu hortan eta aurrekontu guztiak eskatzen ere bai kontutan izan barra duzula. Azkenean beraiek, probedorek dituzten muga batzuk bete barratuzu, eskatu barra diezu ez dakitze epe barrenin, bertzela estokaia bukatzen da, orduan egia da badela lanketa handia antzinetik. Eta geroko guztia ere bai, azkenean nik hartu nitulako kamisetak xurian, marrazkirik gabe eta zuk egiten duzulako, orduan bat eskatu. Prozesu guztia. Bai, hartzen ditu xurian eta nik hori hartzetik, zen ez dut bidalketa bidez hartu, joan nintzen ni kotxikin, azkenean ere bai kalkulatu barra duzulako hori ez, eta berze ateitzen zaizun hobe. Orduan hori xe. Ostras, bada lana. Bada lana, bai. Bai, ematen duna binon gehiago, azkenean atzetik dagoen guzia, azkenean zuk erosten duzunikan ez duzu ez duzu ikusten. Eta erosten duzuna ere bai da hori, azkenean atzetik dagoen lana, ez duzu bakarrik produktu erosten. Claro, eta zezaiala ez gaur egun, gainera dauden ez ditut markak esango, ez? Baina badauden, internetetik erosi aldiren plataforma horiek edo, eta azkenean superdiru gutxigatik, ez? Badituzu gauza pila bat, ez? Baina eski iaia doainik, ez? Eta gero, nola kontzientatzen da jendea horratzean dagoen lan horretaz, ez? Hortan ere, komertzio txikiak azkenin baduten garrantzia eman barra zaie,
Egia da, proiektu baten barrenin zauden arte igual ez duzula guztiz hori ikusten. Azkenean ni honekin hasi gantzinetik igual enun baloratzen hain bertze lan hori. Eta bertze aldetik da, rabia puntu hori, horrelako egoera batin egon arte, ez zarela kontzientzia, ez duzula kontzientzia hori hartzen, ez? Orduan, egia da, marka txikikeri ere bai, lana eman barra, importantzia eman barra zaiela, atzeko lan guzi hori baloratzen. Eta azkenin, ezuk aurkitzen baduzu kamista bat prezio agitz bajoan, badakizu atzin dagoen lan guzi hori ez dela baloratua. Hori da. Eta orduan zu jartzen bazara egoera hortan ja ikusten duzu egitan ez dela onargarria horrelako produktuak edo. Baina, klara, hausnarketa hori egin behar dugu eta oso kontzienteki, ez? Bizi garen gizarte honetan azkenean saiatzen gara, ez baldin badut ikusten, Ez naiz, hori da. Eta azkenin da, produktu baten atzeko gauza guztiak ez dituzula ikusten. Zuk bakarrik aietzen zaizu fisikoki, aietu zaizuna. Eta atzeko lan guzti hori azkenean kostatzen dela. Eta nik erran duten azkenin proiektu honen barrenin egon arte ez dutela hori ikusi. Eta orduan da pixkotere bai refleksio moduan nola zu guain proiektu baten barrenin egonta, nola azaleratzen alduzun hori, jendia ere bai ohartarazten hori da. Eta jendean nola izan da jendearen harrera? Nola hartu du jendeak proiektua? Agitzona, hasieratik kritika onak izan ditut. Hori babesa, bai itxekoak, bai ingurukoak, bai azkenean ere bai sare sozialetan edo konpartitzen dutenikan, azkenik ikusten duzu, zuk egin duzun lan hori baloratua izan dena, ez? Gero ere bai badaude kritika txarrak, baten bat azkenin iten dizula erreflexionatzia, ez? Eta batzutan ematen diogu garrantzi sobera txarrei eta garrantzi gutxi. Hori da, ez? Txar bat eta mugatzen gara. Hori da, eta mugatzen gara hortara. Orduan ere bai ikusten da ze motatako jendia baden. Hori ere bai egia kritika horiekin, badaude batzuk igual kritika txar bat edo hobekuntza kritika bat egiten dizutena, binon segitzen dute hor, saiatzen zure proiektua aurrera eramaten, hobekuntza edo nola hobetzen alduzun erraten, eta gero badaude bertze batzuk erraten dutela todo lo malo eta... Eta kabo. Eta ez dizut izautzen, ja. Nahiko zorrotza zara zure buruarekin, perfekzionista, zorrotza eta, bai? Bai, erramarra dut baietz. Kostatzen zait igual muga batzuk jartzian ere buruari, eta azkenin hasieran ere bai proiektu guzikeri baietz erraten nien, denbora begiratu gabe, oain ja kontziente ego naiz eta denbora tartiak kontrolatzen ditut gehiuk, binon gustatzen zaiten gauza bat denez, saiatzen ez dena alik eta hobe egiten eta denak hartzen. Orduan, batzutan aietzen da puntu bat ez zarela dentara aietzen, binon bai, exigitzen naiz. Eta jaso dituzu laguntzak, proiektu berri bat asterakoan, badaude ez dakit instituzioetik edo laguntza... Arlo horretan ez dut begiratu haunitz egiarran, nahi zaunitz informatu, bai ikusten duzula azkenin, nire oinarria dire sare sozialak eta dena zabaltzerakoan jendiak bertan idazten dizu, bai merkatuak jartzeko eta horko jendiarekin azkenean solasten duzunako ondoko postukin, gauzetaz jabaitzen zara eta izautzen dituzu gauzak. Minon laguntzak eta ez ditut haunitz begiratu egiarran. Bai merkatu irekiak eta edozein motatako jendia joaten aldena, minon diru laguntzak ez ditut hartzkitu. Eta merkatuak eta asko funtzionatzen dute hemen, Nafarroan eta Euskal Herrian, orokorrean? Ni egon naiz, bai, artisautza munduan badaude, nik bereiziko nituen pixkot bi estilo gehiago, ez? Eta egon naiz bi estilotakoan, eta azkenin bakoitzak bere lekua aurkitu barra du, ez? Minon egia da badela ohitura haunitz egiteko, eta jendia animatzen da. Igual gero, azkenean, postu batek baduna edo bertze batek duna, ez du igual, ez duzu saltzen igual produktu batzuk izanta edo bertze batzuk azkenean jateko zerbait, erresa da joan eta hartu. Igual nire gauzekin pensatzen duzu gehiago eta horrela. Binon egia da, merkatutan nahiko eskertua izan naizela nire kasuan.
Joaten zara askotan, nola izaten da gauza, astebururo edo hilabetean behin, edo nola izaten dira? Idazten dizute edo zu kontaktatzen alduzu, badaude zonaldeko taldeak ere bai merkatuak antolatzen dituztenak. Nik bat antolatua dut eta orain bertze bat nago, orduan, bueno, mundu hortan ere bai egoten naizela, binon hori, azkenean da pixkot deitzen dizutenari eta lekua duzunari. Binon azken aldi honetan naiz sobera merkatutan egon egiarran, bertze gauza batzutan zentratu naiz. Zertan ari zara orain zentratzen? Ez, pixkot begira ja uda aldera, azkenen errantxugun kamista horiek, eta gero badituzten eskariak ongi planteatzera guain heldu dire ezkontza garaiak, eta horrekin nago agitz konten, pare bat eskari izan dituztelako ezkontzan inguruan lan egiteko, eta horixe. Eta ezkontza baterako adibidez zer presatzen duzu edo? Eskatu dizkiate gonbidapen batzuk. Bale. Eta gero, bai, diseinu grafiko horregatik jendiak ere bai galdetzen zian, bai. Txartelak ere egina izan ditut, txartel bisitak, landetxe batzutako eta horrela, eta gero ezkontzako detaileak ere bai. Oparitzeko bata, bueno, erramua izan beharrean, marko bat lamina pertsonalizatukin eta horrela, eta bai. Eta guzti hau, karo, azkenean barne diseinua egiten ari baldin bazara ikasketa profesional moduan, guzti hau ikasi duzu zure kabuz edo nola izan da? Bai, izan da... Trasteatzen? Bai, trasteatzen, errantakoa txikitatik indituzten marrazki horiek pixko garatzen, ez dakit, nire gero ere bai laminentzako izan nun hor pixkot aber nola sortu nortasun hori ez, azkenin norbaitek ikustia lamina bat eta erratia honek egin du. Hori ere bai kostatzen dula, bai, horrek kostatzen du. Eta zein esango zenuke dela zure hori, nabarmentze puntu hori edo nola dakigu zure lamina bat ikusten ari garela? Lamina pertsonalizatutan, aurra honitzek galdetzen diate, irakusten dieten ikan marrazki bat, eta galdetzen diate beti, zergatik ez du, ez sudur ez zabarik. Zen, klaro, nire laminek ez dute, bakarrik badute begiak. Orduan horrekin eta begian formarekin eta higia ere bai egiten dut lerro jarrai batekin, orduan badaude horrelako marrazkiak, binon egia da gero enkuadraketa firma betin eskuinin egiten dula estilo mota bat edo lamina mota bat. Eta zein izango litzateke, etorkizunera begira, egin nahiko zenukeen horrela, ezakit, ibilbidea edo... Ni ikusten naiz, ez balin badago mugarik hola pentsatzeko. Ikusten naiz, barne diseinuko estudio batin, eta bai erreforma zerotik hasi eta azkenko markoa zintzilikatu arte. Dena bai, barne diseinuan egiten den guztia, distribuzioa, altzariak, koloreak, materialak, ze instalazio mota hori dena, eta gero ja diseinuan sartuta, barne dekorazioan jartzen aldituzun objektu eta lanpara guziekin edo marko guziekin. Eta zure laminak ero hor, eta hortxe, bai. Eta alde hortatik ere bai, niri laminak, bezeroak hartu dizkiaten laminak eta bidaltzen dizkiaten ikan argazkiak beraien itxetan ikustia, azken inposten dizu, ez? Zure lamina bat egotia norbaiten itxian azkenin egiten du, modu batean zure zerbait hor egotia. Claro. Zergatik uste duzu dela artea edo garrantzitsua gure gizartean? Azkenin, irudia da lehenbiziko gauza ikusten duguna, da begiekin, bai aurreritzikin ere bai pasatzen da, baina, lehenbizko irudia duguna da begietatik sartzen zaiguna, eta azkenin giro on bat edo sortzeko baliabiderik hobena den azkenin diseinuko, artea diseinuan barrenin, hori da. Eta gero ere, leheno komentatu duguna, horra nola egiten dituzun horre proiektuak eta nola atzean dagoen lan guzti hori balioztu behar dela, eta zure ustez, konpromesu bat izan behar du sortzen dugun artea edo sortzen dugun modua gizartearekiko?
Azkenean zuk sortzen duzun artea da gizartean erreflejo bat bezala, ez? Vale. Orduan, zure artea eta gizarteak ikusten duna, izan behar da gizartea izan behar dena. Orduan, azkenean atzetik dagoen lan guzti hori baloratzen baduzu, ere bai ikusko duzu, zerbait ikusterakoan badun balio guzia, ez? Eta zerbaitek balio balin badu, zuk baloratzen baduzu azkenean arte hori egonen da gizartean integratuta. Zertan inspiratzen zara zu sortzerakoan? Edo zer dira zure inspirazio iturriak? Egia erran, ez dakit egia Instagramak egiten diala honitz, egoten naiz bertatik ilustratzaile, diseinatzaile, interiorista ezberdinak begitzen, eta gero ere bai gustatzen zait bidaiatzea, eta bertatik hartzen dituzten gauza ezberdinak saiatzen naiz marrazki batzutan sartzen. Bai. Eta nola dago Euskal Herrian edo arte edo diseinuaren industria, nola ikusten duzu? Arlo horretan ez dakit industria nola dagon, ez dakit egiarran, ez dut kultura agit zabala, bino bai ikusten dutela azken urte hauetan jendiak ikusi dula arteak badun garrantzia edo beraiek barruan baduten hori nola azaleratzen alden, eta ikusten dut atal agitz potente bat ateitzen aldela aurrera denak babesten badugu, eta azkenin gure zonaldean dagoen guztia erakustea horren bidez, ere bai kanpora ikusteko nolkoa den. Sare sozialak garrantzitsuak dira, kasu honetan? Bai. Zure kasuan imaginatzen izan dela... Bai, azkenen da nire oinarria, aranen nuke. Hortikan izautzen diarte, hortikan saltzen dut, hortikan kontaktatzen naiz, dena egiten dut bertatik. Orduan, iduitzen zait puntuagitz fundamentala, eta egiarran ez dakit nola ginen nuke ez balin banun sare sozialek. Bai. Bai, egia da, zeleno igual artisauen munduan beti ziren merkatuak eta orain egia da sare sozialak azkenin izan direla, bihurtu direla merkatuaren funtzioa, ez? Eta guain merkatok pasa dire igual bigarren maila batera, eta horregatik jendiari igual kostatzen zaiola gehiago merkatutara joaten. Azkenin internetez baduzun guztia bertatik lortzen alduzu, kontaktatu niri igual eskatzen aldidazu zerbait, nik erraten dizut baietz, ez gara zertan ez da gelditu bar zuzenean, bidalketa egiten dizut eta jazta. Baina dena den, zuk esan duzu, barkatu zerbait gehiago? Ez, nik zuzenean ere bai entregak egiten dituztela. Azkenean zonaldean dauden guztiek eri, gehientan ere eskariak izaten diren nahiko radio txiki batean, orduan saiatzen ez beti ere eskura ematen. Eta nahiago dut, seguruagoa da, bidalketak baino, eta azkenin izautzen duzu persona hori eta izautzen dizute. Baina dena den esan duzu baita ere, sortu egin duzula merkatu bat. Bai, antolatu nuen Negu Berritako azoka bat, beran, nire herrian, bai. Eta, kontaktatu nuen inguruko artisau guztiekin, eta gero beraiek ere bai zabaldu zuten mezua, eta azkenin elkartu, ez dakit zenbat elkartu ginen, minon, bai, igual ez dakit 40 aietzen zen, minon, bai, bastante. Eta gero sartu nituen ere bai talogilik, azkenin horrek ere bai egiten dula, jendea jana dagoenean, beti, hori bai. Garrantzitsua iruditzen zaizu, artisauen artean saretze bat egotea edo, ze batzutan, ez hitz egiten da hor kompetentzia moduko bat dagoela asko ez artearen munduan edo... Bai, kompetentzia bino nik ikusten dut, kompetentzia egia da azkenin badela, bi sektore berdinetan edo ibiltzen diren artisauak azkenin badute bat edo bertze, ez? Zertaz, ez dakit, zerrek egiten dian gauza bat edo bertze hartzia. Binon, gure artean azkenin babesa ematea da fundamentala, azkenin guk ez balin bagara babesa ematen norrek eman behar digu, ez? Lehenbiziko gure artean eman, eta horrela jendiari ohartarazi guk ere bai horrelako gauzak egiten alditugula. Eta arlo honetan, guain webgune bat sortzen naiz, ez saltzeko eta deus, bakarrik katalogo moduan, eta bertan ere bai sortu dut, iruditzen zait puntu hau agitz
garrantzitsua, formulario bat, azkenin nerekin kontaktatu nahi dutenak edo beraien artea bisibilizatu nahi dutenak, niri idazteko eta nik benpin irakutsi ahal izateko inguruko guztiei, ez? Orduan, nerekin kontaktatzen dute eta nik ere bai beraien lanak zabaltzen alditut. Eta bertan ere bai sartzen direia kolaborazio lanak. Azkenean ez dela batak bertzearen kontra, baizik era bata eta bertzea. Eta hori nola lortzen dugu? Ze azkenean, bai, alde honetatik ez, kolaboratzea edo saretzea, bultzatzea eta etxai edo konpetentzia moduan ez ikustea, eta bestetik jendeak kontzientziatzea hori, artisau batek egiten duen lanaren mundu hortan. Bai. Nik uste gesto txikiek azkenin egiten dutela aurrera pausa handi bat, ez? Ez duzu zertan artisau batin zentratu, ez duzu zertan deneri zerbait eman, ez dakit, azkenien zure partekatze lanarekin, ahoz-ahokoarekin, ez dakit, partekatzen alda modu haunitzetan, eta detaile txiki batek zuri markatzen aldizula. Niri adibidez, mezu bat edo komentario bat edo aietzen zaiten ikan azkenin posten dizu eta egitan ematen dizu indarra segitzeko. Eta nik batzutan hori pentsatzen dute, ez dakit formularik dagoen edo gizartetik zer egin beharko litzateken artean dagoen pertsonak edo bultzatzeko. Bai, bultzatzeko edo egiten dutena baliozteko edo... Batzuk uste dute igual zerbait erosteagatik egiten dula gehiago zabaltzeko bino. Nik uste dut oinarria dagoela zabaltzen eta bai gero, claro, produktu batzuk erosten eta babes hori ematen, minon ezin balin baduzu erosi, permititu momentu hortan zerbait erostia, partekatzearekin, produktu horta solastearekin, azkenin komentario honak eramaten dizut ere bai proiektu hortan antzinera eramatea. Eta momentu batean posible duzunikan ja produktu horiek erosializatia. Gertatu zaizu inoiz, azkenean horrelako proiektu batean sartzen zarenean ez, badago apustu bat, ez dakit hori kilometro zero ibiltzeko eta gertuko merkataritza eda sustatzeko eta gauzak modu zintzoago batean egiteko, ez? Azkenean, hori, esan duguna leheno, ez? Bisosengatik erosten baldin batzu zerbait, zer dago atzean, ez? Esplotazioa edo dena delakoa, ez? Orduan, apustu horrelako proiektu batengatik apustu egiten duzunean, batzutan jasan izan duzu kanpotik horrelako exigentzia bat guztiz etiko eta izateko... Exigentzia hola zorrotza bezala ez dut jaso edo, minon bai egia da igual zu bertan, zure buruak bertan erraten dizula, ez, badakizu hori dagoela gaizki. Orduan, igual, kostatzen zaigu eta nien ez lehenbizikoa, internetez erosten, hasieran horrela egiten genitxun gauzak azkenin, ez? Eta igual pixkot da gehiago zure kulpabilidadia, minon gero ere bai da pertsonan arabera. Orduan, ni bai batzutan sentitzen naizela errudun, gauza batzuk X formaz egiteagatik. Eta horregatik aipatutako ere bai, proiektu baten barren izauden arte ez zarela hortaz ohartzen. Eta orduan gehiago da, zuk baduzun kulpa eta ez bertzik erraten dizutena. Mino, saiatzen naiz gutxinaka, hemengo gauzak erosten eta gehiago, bai. Zu hor esan duzule, ere txikitan aurkitu zenuela, zure tokia edo hor marrazten eta izan zenuela gainera familiaren bultzada eta bar, nola egiten dugu aurrekin edo, ez? Askotan ez dute aukerarik edo ez diogu horri bultzada bat ematen, ez? Sormen hori garatu ahal izateko eta sortze... Bai, azkenin, ez dakit, aur txikiekeri hasieratik nik uste utzi barra zaiela pixkot ikusten zer nahi duten. Batek ez balin badu nahi kiroletan ari, bertzek ez balin badu nahi margotu, zerbaiten gatik izanen da, azkenin txikitatik erauten dugulako hori barrenean. Eta ez dakit, uste dut utzi barra zaigula pixkot libre.
Bai, gure bidea edo aukeratzen. Bai, aukeratzen, eta ez erraten benga, hau. Puntu batzun barrenin noski, binon, ez dakit. Sentitzen duzu artea ez dagoela hain ez dakit... Baloratuta? Bai. Ikusten dut bertze arlo batzuk badituztela garrantzi gehiago, badutela garrantzi gehiago. Minon ere bai igual hori izaten alda, aipatutako azkenin, igual bateri exigitutakoa izan da bertziri exigitutakoan iguala, eta bada jende gehiago igual kirolarloan artean bino, nik uste ez dagoela, proportzionalki erran behar dugu, dagoela nahiko, bai dagoela kantitate gutxigun, binon nahiko baloratzen dela. Ze positiba. Bai. Pues... Hobetu barra da, badakit badaudela gauzako betzeko, bino negia da bakoitzak gustun arabera, azkenen gizarteko eguneko batek nahi balin badu hau, bertze eguneko batek nahi badu hau, gauzak... Minon, kirolan arloa bai edutzen zait dela zerbait, ez dakit, inposatutako zerbait edo zehaztutako zerbait. Eta artea ez dela horrelako garrantzia ematen txikitatik. Baina bai zu ikusten duzula badagoela baloratuta. Bai, nik uste baloratuta dagoela. Baloratuagoa egoten altzen. Azkenean, minon baloratuagoa atzeko lanagatik. Behin ikusten dela, nik uste nahiko... Bale, zuk diozuna da emaitza bai... Emaitza bai dagoela baloratuta. Baina ez dela ikusten... Atzeko lana ez dago baloratuta. Hori ere bai prezioak jartzerakun ere bai konturatzen zara. Zaila egiten zaizu, prezio bat jartzea zure... Bai. Da, igual pensatzen duzu ez dakit, igual 2 euro igotzen baditut, honek bai erosiko dira, honek ez, gero hor ja sartzen da marketing kontu ere bai jartzen baduzu, ez dakit, 2 gehiago bai, 5 gehiago ja ez, orduan ez dakit. Da pixkot ematen duzun itxura eta binon gero ere bai atzeko kalidade guztia eta atzeko lan guztia, orduan jendik nola ikusten duen produktua eta prezioa, erraten du, produktu honek, ez dakit, 20 euro eta produktu berdinak 10 euro, 10 eurokoa. Klaro, binon 10 euroko badun, atzetik badun lan guzia egitan baloratua dago. Orduan, bai. Momentu honetan etekin ekonomiko ateratzen duzu, egiten dituzun... Bai, momentu honetan, bai. Baina bizitzeko nahikoa? Ez. Hori, segitzen manun igual egunerokun, zen klaro, ni azkenen ikasketakin nago eta tartekatu barra dut. Orduan, egunero egiten bali manun eta eskari guziak hartzen manitun, igual haietzen altzen puntu bat, modu batean bizitzen alko nintzela horrekin binon kostatzen du bai. Gero ere bai, badaude momentuak eta momentuak. Igual momentu batean heldu zaizkizu eskaria honitz, momentu batean ez duzu deus. Hori da. Azkenean nola den hainen pertsonalizatua da pertsona bakoitzak momentu batean biharra dengun guztia. Nola eramaten duzu hori? Ez egon kortasun hori edo soldata finko bat izatearena edo lan eskari finko bat izatearena? Azkenean nik nola ez duten, ez da lan moduan, azkenean da niretzat plus bat bezala, ez? Da ni nire lagunekin afaltzera materializateko, ez dakit da, pixko nire aixialdian gastatuko duten dirua lortzeko. Eta hori azkenin lortzia zuri gustatzen zaizun zerbaitetik eskertzen da. Eta horeka hori ikasketak eta lan hau kudeatzeko badaude asteak eta badaude asteak. Batzutan hobeago eta beste batzutan. Bai, gero ere bai ikasketak exigitzen dizkian lanak handiak dire, orduan aste tartez kiribil 0, eta aste burutan haietu, entregak egin, lanak bukatu, ikasi, orduan segun eskariak eta lanen arabera. Badakit ekarri diguzula zertxo bait, ez? Bai, platoa hornitzeko. bueno, bai, txartela. Eta hau da, diseinuetan, ez, esaten zenuena, hilearen kontua ikusten dut horre? Bai, hortan igual kostatzen da pixko gehiago ikustia, bino, bai, izan nintzen, justo hortan etzaio ez da aurpegia ikusten, izan nintzen pixko gorputzan forma, eta gero ja hilean sartzia lerro jarraitua edo.
Utziko dugu. Vale, Hemen, perfecto. Bai. Gure platoan, nona duzu utzi. Hementxe? Hortxe, bai. A ber gelditzen den. A ber, Txoine. Ez dela hemen alde honetan. hortxe. Perfecto. Perfecto. Eta Bai. badut beste galdera bat zuretzat. Bai. Baina hau ez da nire galdera. Ui, vale. Hau da, aurreko pertsonak, Ai. gainera elkartu zarete, Vale, ez? bai, Berako buruztu gara. bi. Bai, Eta berak utzi dizu galdera bat, vale. egiten dugu joku bat, ez? Vale. Gonbidatuak usten du urrengo gonbidatuarentzako galdera bat. Gero zuk utzi beharko duzu Vale. urrengoarentzako. Orduan, Vale. beldurtzen zaitu zuk sortutakoak denbora bat pasa eta gero, inork ez gogoratzea. Hombre, nik uste beldur puntu hori beti badela. Azkenin, konfiantza ongi dago izatea, minon ere bai izan barra zara realista, eta ikus barra duzu pixkot gizarteak nahi duna ere bai. Eta igual, zuk nahi duzu zerbait sortu, minon badakizu gizarteak ez dizula onartu behar, orduan sortzen duzun hori izan behar da zuretzat, bertze inorrek ez dulako hartuko edo erosiko edo. Eta orduan beldur puntu hori beti bada. Binon egia da, adibidez, arropako lehen kolekzioakin, bai izan nula konfiantza eta erran nun benga aurrera. Binon hasieran nire aizpadatik adibidez ez balin bazen, pues, igual bai kostatzen zaizula, edo jendik izaten aldun aurre iritzi horrek ere bai zure lanari eragitea, ez? Orduan beldurra beti bada, binon konfiantza ere bai. Beldurrarekin egin behar dira gauzak baita Bai, ere, ez? bai. Zan naiz eta beldurra sentitu, Bai. egin. Nik beti erraten dut, hobe dela arrepentitzea egin duzun zerbaitetaz eta ez gogukin gelditzea edo. Zer esango zenioke, bueno, pues zure kasuaren antzera edo beldurra edo insekuritate puntu hori daukan sortzaile bati? Pues nik erranen nion animatzeko, egitan konfiantza hori hartzeko eta aurrera segitzeko, eta beti badela denbora atzera bueltatzeko. Minon egitan gustatzen balin bazaio, lortzen aldula, noski. Bale. Ba, bueno, utziko dizut, Vale. Zure txanda, orduan zu ezabatzekoa eta Bai, klariona. vale. Ez dakizu orden, baina bai dakizu artearekin loturaren bat izango duela, urrengo Vale. pertsonak ere. Vale. A ber, pentsatu behar dut. Dituzu jarriko dut edo ditugu? Bai ez? Osea, Dituzu bat dituzu izango da, ez, bai. bale. Vale. A ber, zera. Kritika onak, txarrak bezain beste baloretzen dituzu, zergatik? Bueno, zure kasuan hitz egin dugu, ez? Bai, Kritika txarra batzuetan egiten duela horrelako... bai. Hartzen ditu kritika, 10 kritika on guzi, eta dena anulatzen du. Orduan, niri horrek bai uste dut dela zerbait landu barra dugula, eta ez dakit naizen bakarra ikusten duna, orduan nahiko nun jakin egitan bertzen horretik horrela ikusten duen edo. Zer nik benpin bai izan justen kritika txarrak bai kendu dizkiatela ona unitz. Bai, Orduan igual, bueno, badaude kaso isolatuak, minon batek bereziki bai azkenin eragin ziala eta momentu batin guztia pentsatu nun. Bai, besterako. Bai, zen azkenin konturatzen zara pertsonak egitan zuretaz nola pentsatzen duten, edo ze aurreritzikin jolasten duten, eta azkenin egiten dizuna da zure lan guztian deskonfiantza jartzen, eta hasieran bazenun konfiantza hori galtzen edo ez. Eta etzen kritika bakar batengatik izan, baina, bueno, azkenin ikuste txarrak ere bai hartu barra ditugula onera,
binon badaudela moduak eta moduak kritika txarrak errateko. Egiteko edo bai. Zen ni bainagola pres eta beti eskertzen dut, kritika txarrak ere bai jasotzia. Binon batzutan jendin moduak eta ikusten duzula egiten norrek nahi duen lagundu eta norrek... Kaltetu edo. Bai. Eta zer egin zenuen momentu horretan, ze jarraitu egin duzu, ez? Bai. Ze taktika edo, zer egin zenuen? Lehenbiziko gauza izan zen ingurukeri kontatu, nire, ez dakit, hurbilenekoei. Eta gero beraiek azkenin baduten konfiantza zuregan, azkenin egiten dute ere bai zure animoiek altxatzia, ez? Hasieran errantzi zuten guzia berriro erraten dizute, eta orduan bai ikusten duzula egitan badela jendia apoiatzen dizuna, eta hori, kritika onak egiten ditunak, eta txar hori alde batera uzten. Imaginatzen dut ere, kritika txar bat egitea sare sozialen bidez ere erresagoa dela, ez? Bai. Zure kasuan esan duzu guztiak egiten sare sozialen bidez, Bai, eta... bai, hau etzen izan gainera zuzenean, bai izan zela eskariari buruzko informazioa nik berari ematerakoan, eta ez dakit, azkenin pantaila atzean dena da erresago, eta ez dakit, ere bai ez dut gaizkira ikusten pantaila atzetik izana, nik eskatu duten zerbait izan balin bada. Azkenean, azoka egin genuen nikan eta gero, formulario bat sortu nun, eta horre ere bai jarri nun kritikak bai onak, bai txarrak jasotzeko, eta azkenin horiek bai onera hartzen ditut, zen egitan ikusten dut berak nahi dula bere kritika txar horrekin nire proiektua aurrera eramatera. Eta pantaila atzin noski dena da erreixagoa, errateko, bai ona eta bai txarra. Nola egin behar dugu gizarte moduan hori pixka bat pentsatzeko pantaila baten atzean dagoen bati kritikatu baino lehen? Eske gierran ez dakit minon zen zu gero ere bai ikusten zaren ikan kritika txar bat egin behar duzula, nik nire burua ere bai erreixago ikusten dut azkenin pantaila baten atzean, aurrez aurre bino, ez? Minon, igual inbarko duguna da, empatia landu pixkot eta ikusi bertzearen gorputzan nola ikusiko zenukezuk kritika hori pantaila batetik jasotzia eta ez zuzenean. Bai, alaxe da, ez? Izan behar dugu nik uste hori empatia da baita ere gure gizartearen oinarretakoa, batzutan falta zaiguna. Orokorrean, bai. Mila esker. Bai, zuri. Elkarrezketagatik, kontatutako guztiagatik, eta ikusi barko duzu. Urrengo elkarrezketa. Urrengoak zerratu. Esaten duen, beste... Igual ja ez da importa, kritika txarrak igual. Baina normalean ikuste gerraten zaigula. Bai, txarrak onak inion gehiago, eta onak azkenin ikuste gehiago baloratu harra ditugula. Bai, eta normalean gehiago dira, ez? Bai. Baina nik uste gure artea enkutxuna denean edo engurea denean kritika txar batek gehiago mintzen gaituela, ez? Bai, azkenin kritika txar batek ikusten, hori iten dizu deskonfiantza batin ez, konfiantza gutxinaka irauzten den zerbait dela, minon deskonfiantza momentu batian galtzen alduzun zerbait delako. Eta igual, Volkswagenen piezak egiten duen bateri esaten baldin badiote pieza bat ongi ez dagoela, igual ez daio hainbesterako inpaktua, ez? Nion proiektu oso bat duzunikan zure esku eta batez ere ikusi duzunikan jendiari bai gustatu zaiola eta bapatin etortzen zaizu bat eta jotzen dizu, hor, bihotzean. Bai. Mila esker, Julia. Zorte hon proiektu guztietan. Eskerrik asko. Ea jarraitzen duzun eta gero hor zure amets hori ez, barne diseinua eta... Ikusi barko da. Ikusi barko da, hori da. Baduzu ibilbide handia, así que, animo. Eskerrik asko.